Egunon guztioi, mil esker prentzaurreko honetara etortzagatik, gaurkoan, osteguneko osoko bilkuran jorratuko diren gaien inguruan hitz egingo dizuegu. Guztira, lau proposamen defendatuko ditugu eta politika fiskalaren inguruan arituko gara ere. Politika fiskalari dagokionez, esan beharra dago, ezin ditugula onartu udal gobernu honek ezarri nahi dizkigun erreforma fiskalerako proposamenak. Horregatik, 23 zuzenketa planteatu ditugu zenbait ordenantza fiskaletan dauden gabeziak agerian utziz. EAJ PSE gobernuak zalaparta handiz iragarri zuen diru bilketaren hazkundea 1,1%-eko zerga igoerarekin. Gure ustez, igoera hori erregresiboa da, zenbait tasa nola aldatu diren kontuan izan da. Horregatik, gure fiskalitate zuzenketak proposatzen ditugu. Guztiek ere izendatzaile komun bakarra dutelarik. Progresibitatea eta ingurumen jasangarritasunaren hobekuntza bilatzea gehiengo sozialaren mesederako eta elite ekonomikoen privilegioak saihestuz. Momentuz ez dituzte gure ekarpenak onartu, baina orain, momentu honetan, zenbait zuzenketen onarpenerako negoziazioetan gabiltza. Beraz, osoko bilkuran bertan jakingo dugu zuzenketa hauen onarpena egingo den edo ez. Politika fiskala alde batera utzita, lau proposamen aurkeztu ditugu. Lehenengoaren bidez, Bilbon energia berriztagarriak sustatzea eskatzen dugu energiarekiko daukagun mendetasuna murrizteko asmoarekin. Murrizketa hau udaleraikinetan energia elektriko edota termiko berriztagarrien sistemak esarriz eta elektrizitate horniduraren kontratazio pleguetan hornitzen den elektrizitatearen 100%-ek jatorri berriztagarria duela egiaztatzeko betekizuna eskatuz egingo litzateke. Halaber, gure udal taldeak batzorde bat sortzea proposatzen du. Energia berriztagarriak sustatzeko udal eskumenetatik ezar daitezkeen politika fiskaleko balizko neurriak eta finantza laguntzak azter ditzan 6 hilabeteko epean. Udalak herritarrekiko hurbilen dauden erakundeak izan da, mota horretako praktiketan oinarrizko erreferentzia izan behar dira. Energiaren sektoreak ingurumen inpaktu handienetarikoa badu ere, gure elikadura sistemak ere eragin handia dauka berotegi efektuan. Animalia jatorria duten elikagaien ekoizpenak, vegetalen ekoizpenaren ingurumen inpaktu baino 10 bidez handiagoa da. Hori da azterlan zientifikoek esaten dutena. Adibidez, Science aldizkari ospetsuan duela gutxi argitaratu den artikuluan ondorioztatzen da, animalia jatorriko produktuek elikaduraren produkziora bideratzen den lurraren 83%-a behar dutela eta negutegi efektuko gaz emisioen ia 160%-aren erantzule direla. Era berean, elikadura eta nekazaritzarako nazio batuen erakundearen gomendioei jarraikiz, proposamenak adierazten du garrantzitsua dela jatorri vegetala duten elikagaiak sustatzea klima aldaketaren aurka borrokatzeko tresna gisa. Datu hauekin Aburtoren gobernuari eskatzen dioguna zera da. Udalak bere arlo eta udal erakunde guztietatik zuzenean kontratatzen dituen catering guztietan aukera vegetarianoa eta veganoa ere barne hartzea. Horrez gain, udal eraikinetan dauden bendin makinetan produktu osasungarriak eta bidezko merkataritzako produktuak eskaintzea eskatzen diogu gobernuari. Modu berean, proposamen honen bidez, Bilboko urari balioa eman nahi diogu eta zentzu honetan, udal gobernuari eskatzen diogu antolatutako ekitaldi guztietan iturriko ura zerbitzatzea kristalesko pitxar eta edalontzietan, aztarna ekologiko txikiagoa lortzeko. Bestalde, Bilboko udalaren gizarte zerbitzuen diagnostikoaren beharra defendatuko dugu gure 3. proposamenaren bidez. Gizarte zerbitzuen egoeraren ebaluazio bat egitea nahi dugu, bertan profesionalek, udalerriko gizarte erakundeek eta zerbitzuen erabiltzaileek parte hartuz. Diagnostiko horri, zerbitzua jasotzeko orduan erabiltzaileek dituzten arazoak zehazten duen txostena gaineratzea eskatzen diogu udal gobernuari.
Udalberri Loaen Komun Udal Taldetik 2019ko gizarte larrialdietarako laguntzak banatzeko erregistro zehatz bat garatzea beharrezkoa ikusten dugu. Horrela, eskaera egiten duten pertsona guztiak, eskaeraren arrazoia, eskaerari uko egiten zaion ala ez, eta izapidetzea bidezkoa ez denean dauden arrazoiak jakingo genituzke. Datuak aztertzea, laguntza hauen kudeak eta hobetu alizateko lehen pausua izango litzateke. Azkenik, etxezetzeko laguntza zerbitzuen langileen lan baldintzak hobetzeko helburuarekin, pleguetan langileen subrogazioa jaso dadila eskatuko dugu. Eta sektoreko hitzarmen kolektiboan finkatu diren lan baldintzek eragindako kostuak estaltzeko behar adineko prezio ordua ezartzea ere. Hain garrantzitsua den zerbitzu hau, haren beharra duten pertsonei kalitatezko zaintza emateaz gain, enplegu duina sortzeko aukera izan behar du. Sektore publikoa ekonomia jasangarri baten motorra izan behar delarik.